Bueno, aste honetan Calatayudea viajatze deu, ja jetxita da ekipo baten kontra jolastea partidua. Eta bueno, bi partido batze dezkigu eta gu gure helburu nagusia lortuta daukau, kopako sailkatzea. Baina bueno, gure intentzioa da partidua irabazi eta altzira liderrai aldeun presio gehiena sartzea, gehatzeian bi partidotan. Eta bueno, gure partidua irabazte bali madeu, behaiei irabaztea obligatzeieu. Eta bueno, intentzio horrekin goaz, aldeun partido nahin, etxetik kanpoa partidon batin irabazi 3 puntukatea, eta gero azkeneko partidon Ibarran liga irabazteko aukerakin iriste bagea, oso partido garrantzitsua izango litzake gutzako eta helburu horrekin goaz Calatayudea.